Novela beltza idazteagatik da ezaguna Ibon Martin, idazle donostiarra. Normalean eta orain arte kostaldean kokatu izan ditu bere istorioak, baino oraingo honetan barrukaldera egin du eta hara nora eta Oñatira. Oñatin kokatzen du bere azken eleberria. El ladrón de rostros du izena novela horrek, eta barikuan aurkeztu zuen Oñatin bertan, esan behar da gainera, Santa Ana aretoan jendea elkartu zela. Arantzazu Eskibel lankidea ere bertan izan zen. Ongi etorri, Arantzazu. Kaixo Larraitz. Tira, arrakasta izan duela, esan daiteke. Bai, holaxe da, ondo esan duzun moduan, ikusmin handixa sortu dau Ibon Martinen azken novela honek. Esan dugun moduan, Oñatin kokatuta dau, historioa Oñatin pasaikena, eta horrek noski eragina dako, ez? Aurkezpena Santa Ana aretuan izan zen, Santa Ana aretua, bi gune dako ero, eta bai beko gune hori guztiz bete zen, jente asko etorri zen, Ibon Martin bera egon zen, eta baitia beakin, bere liburuen editoria dan Virginia Fernández be, solasaldi itxo bat gidatu egin, bixan artieko solasaldi bat izan zen, herritarrak edo aneusen ikusliak parte hartu egin, da galderak iteko aukerak euki egin, eta bukaeran liburuak sinatze hori etorri zen. Tira, irudiak ikusten ari gara, eta bai, betezen beko aldea, goiko aldean ere jendea ikusi dugu, oiko alda, olako aurkezpenetan jendea batzea Oñatin? Bai, gisa esan, Ibon Martin bea idazlia oso eskertuta guen, komenta gueben, olako harrerarik ez dauela euki izan bere aurkezpenetan, eta egisa esan, pentsa, jentiak ordu eta erdi itxaineben azkenian, hilara hori ordu eta erdiko izan zen, azkenak sinadura hori lortzeko ordu eta erdi itxain behar izan eben, eta egisa esan, jente oso gustora guen, aurkezpenean bertan be, jentia galerak iteko aukeri euki eben, eta galdetu otzain, basatik kostaldeko novelak idaztetik ero, barrukaldera sartu dan, eta komentau eben, Oñatik dako historixia, ingurunia, paisaia, gauza asko batzen dituela, eta geupe hoxeko galdetu gotzan Iboni, aber zatik aukeratu dauen Oñati, oingo bere novela ontarako. El ladrón de rostrosen harrera oso ona izaten ari da toki guztietan, baina Oñatikoa izan da zoragarria. Arratsalde honetan bizi deguna hemen Kriston Ilara liburuak sinatzeko eta jendea superposik, super emozionatuta nago. Solasalditxoaren ondoren Ilara luzia sortu da, eta jentia hoxe ordu bete itxain behar izan dago, ezta, sinadura hori lortzeko? Bai, azkenak ordu bete baino gehi, ordu bete ia ordu terdi, eta, baina pozik zetozen, ez? Liburua idazten duzunean zu bakarrik zaude, zure buruarekin, eta gero esaten dizute, oso ondo saldu da, ez daki zenbat mila ale, ez? Edo, eta zenbakiak ondo daude, baina jendeari ez diozu aurpegia jartzen, ez? Eta alako gauzak egitea, gaur hemen egin deguna bezalakoa, zoragarria da hori, nork irakurtzen zaituen ikusteko. Hainbat novela idatze dituzu dagoeneko, komentu duzu moguan kostaldean kokatuak, eta oinguan barrualdera torri zara, Oñatira torri zara, zer dalata? Ni badakizue, lehen gidaliburuak egiten dituela, eta Euskal Herri, ez dakit osoa, baina Euskal Herriko toki pila bat ezagutzen ditut, eta planteatu nun historia bat kostaldetik urruti, edo kostaldetik aparte, eta berehala Oñati etorri zitzaidan burura. Oñati da toki berezi bat, oso polita, baina baita zerbait hor dauka, ez? Sarma bat, magia bat, ez dakit. Oñati da niretzat oso berezia, eta horregatik ekarri nun historia Oñatira. Jendeak ezagutuko ditu, Urbiako fonda agertzen da, Urbiako fondara juten dira, kafe bat hartzera, agertzen da, sandailia aipatu dut, baina baita, Araotz agertuko da, Aitzulo noski, Usakon bainatuko dira, jatura baita saiatuko dira bainatzen nire pertsonaia nagusi bat, ez, Julia, Arantzazu egongo da, eta, Oñatiko, toki, ez dakit toki guztiak ez, baina toki pila bat. Tira, hainbat leku aipatu ditu, eta egia da berezia dela irakurtza liburu bat,
zoia zenean ezagutzen kaleak, inguruak eta txokoak, ezta? Bai, eta ez Oñati bakarrik, aurkezpenian, herritar asko zen, baina Debagoieneko jentia bebauen, Bergara Arkeu zen, Antzolarrape ezagutu nituan baten batzuk, eta han gero firmak eskaketarakoan han berbetan egon zianian, Bergara bati esan otzan, Bergarako kartzela zaharrian kontzerto bat badauela, ero agerketan dala liburuan hortaz, Oñati bakarrik ez, Bailarako beste toki batzuk be agerketan dira. Eta badako ez, jakitea zure herrixa agerketan dela, irakurteko gogo hori sortzen dau. Barikuko ekitaldixa, liburutegiak antolatutako izan zen, Oñatiko liburutegiak, arduradunak anauzen, baina bai jauzen Oñatiko liburu dendak, Aritza liburu denda eta Altuna liburu denda, eta liburu dendatako arduradunekin be egon ginen, tartetxo bat hartu geben, zela dabilen liburua saltzen, eta ze harrera euki dauen azaldu dozkue. Asteartean urten zen, eta egisa zen, asteartean jentia pila bat etorri zen dendara, eta aurretik be, jentiak enkargauta eukan urtaten zen, gordeteko bada espa. Egisa Ibon Martinei asko irakurten dela, eta oine zela novela baltza gorutz doiala ero ez gehiago irakurten da, eta baina, Oñatin ambientote gotiak horren aldekoik ez dau. Azkenean hemen hori Oñatin dau, eta hemen danairi intriga hori sortu xeu. Gisa, azkenengo urtietan askoz gero eta gehiago irakurtzen dela, guk behintzate hori garri du eta novela baltzak gero eta interes gehiago generaien dau jentiangan eta askoz gehiago saltzen dira. Irene novela beltzari buruz ari da, egia da, azken urteotan edo gorakada bat sumatu dela hor, modan dagoen generoa da? Bai, hola emuten da, azken aldixean badauze modan dauzen, edo asko irakurri dian trilogiak eta idazliak eurape ezagunak indianak badauze, asko dauz. Solas aldixean bertan ikusle batek galdetu hotzan, halako novela bat idaztera askotan, zela sartzen dan, ez? Hiltzaile baten buruan, hiltzaile baten papelian. Eta kurioso izan zen, komentau eben, Virginia komentau eben, ez? Askotan pasau izan xakola, Ibonek deitu eta esan, erabaki dut hau olaikia, edo hilketa mota hau olaikia, ze pentsaik izatzu. Eta Virginian erantzun esatia, lartxo, ez? Igual pasau inzara hortan. Eta gerora, hortik egun batzutara, telebistan bertan, errealidadian ikustia, beurak pentsauta edo, seguran burutik pasautako hori errealidadian ikustia, eta hori dala, askotan errealidadiak fikzioak gainditu iken dauela, hori komentau eben, eta horren arira, Ibone komentau eben, beak joku baten moduen hartzen dauela, hiltzaile horren papelian sartze hori. Joku bat bezala da, ez? Imaginatu behar dezu zuk zure burua hiltzaile baten burua bezala pentsatzen, ez? Eta batzutan gogorra da, ez? Azken finean, klaro, hiltzailearen kapituloak idazteko bere aldetik pentsatu behar dezu, ez? Orduan pizka bat justifikatu behar dezu lo injustifikable, ez? Hilketak eta egiten ari den bere obra, ez? Eta zaila da, baina, igual liburu bat idazterakoan kapitulo interesgarrienak. Lehen komentau du, Bailarako edo Oñatiko leku kale asko ezagutuko ditugula, baina ez bakarrik lekuak, jentia baita larraitz. Eta, historian agerketan dan pertsonai horretako batekin egoteko aukeri aukiko benguk aurkezpenian bertan. Oñatin ambientauta dauen liburu honetan, agerketan dan pertsonaietako bat edo esaldeik esarala? Bai, nire sorpresako, bai. Ni liburu irakurten hasi nintzanean flipa binen, horra agertzen dizan, bai. Etzekitzu ezer? Enokan idei bez, ez. Nik Ibon beha ezagutan dut, baina enokan idei bez, amena hartu izan bez. Eta hasi zinen irakurten eta, hiltzaile bentzatetzara izango, ez da? Spoilerrekin hori aitzea. Baina giz esan dut ez dut liburu akabo, falta etxat 3 kapitulo. Osa, etorteko jaio liburu, baina hoxe 3 kapitulo falta etxat. Hartzatzen izan da, akabateko falta dut. Ibon aspalditik ezagutan dut Donostiko garaitik, eta gero hasi zanean idazten, jarrepen bat intxat, ez dut danak irakurri, baina bai, jarrepen. Baitorren ere berezia zalantzari gabe, ez da edonoiz eta edonolan ez du nork bere burua novela batean ikusten, ez da? Bai, hori da, eta esan dagoenez gaina sorpresaz, irakurri dau. Komentau eben, Aitor bakarrik ez, beste hainbat pertsona be agertuko diala. Tira, osagai interesgarriak ditu novelak, Oñatin idatzitakoa dalako bat, eta tira, Ibon Martinek sinatzen duelako beste bat, ez da? Arantzazu, mila esker, ekarritako informazio guztiarengatik, hurrengora arte. Hurrengora arte, Larraitz.